behar bada ezetz, berriz adostasunak, bandera, bera! Hasi da beraz, bigarren txanda, argi eta garbi epailea eta entzun ikusleen oiuak. Hau berotasuna baserri. Bai, orain arte isiliko neko apal jende egon bada, irtera emateakin batean izugarrizko burrunda entzuten da, eta ja azten dira oiuak, bakotxa bere taldea animatuta bultzan agian, ez? Hondarribia Urbinetik ikusten duzue, Hernanitarrek utzitako txirrita untzia daramate, Aitor Carrillo eta bere gizone. Bigarren kaletik Orio, kanpa untziaz, joan zen urteko traineru erabiliz, Jose Luis Korta patroilanetan, pena pixka bat izango du Txiki Larrañagak, demoraldi osoan zehar patroi bezala aritu eta gero, estropada nagusian zodiaketik estropada jarraitu behar izan da, baina gauzak horrela dira, Oriotarrek gauza asko dute jokoan, eta Jose Luis Kortak joan zen igandean bezalaxe segurutik jotzea erabaki du, eta bide batez erantzunkizune guztia, bere bizkar gainean hartzea erabaki du Korta handia. Hirugarren kaletik San Pedroren erronka hemen argi eta garbi dago, Hondarribiak bezala, bandera irabazteko posibilitate gutxi, Hondarribiak baino desiente gutxiago, 8 segundu eskaxagoa intzutzen, hauen helburua txanda irabaztea, txanda nagusi irabaztearen ohore horren bila joango dira, eta Orio bezala laugarren kaletik banderaren bila Donibaneko arraularia. Lehen irudi hau ikusita, eta hau erreferentzi bada, oraindik akuarium ingurura eta Uarte parera ez dira iritsi, badirudi Orioren irteera sendoa dela, gogorra. Bai, lehenengo txanda, konsolazioko txandan gertatu den bezala tiranekin, ikusten Oriok ezin dula ezerre amurreman, eta denan bila, denak harrapatzea jun behar du, ez? Orduan, nik uste dute beren estropada hori dela, alden beren helburua, alden aurrena buru hartu, eta gero mantendu abantailak albalin badute, ez? Eta ikusten da, dagoeneko, nik uste dute trainer erdi bat edo aurretik doazela, ez? Momentu honetan antzeman daiteke Juan Mari Lujanbio bere mutilekin hitz egiten, ikuste serie bat eskatu berri izango duela, momentu honetan laugarren kaletik Donibaneko arraunlariak ez delako behar bezala irten. Beste hiru untziak aurrerago ditu. Oriok untzi bateko abantaila, bigarren Hondarribia, hirugarren San Pedro, laugarren Donibaneko arraunlariak. Momentu hau psikologikoki oso garrantzitsua da San Juan darrentzat. Orain hortxe punta ingurutik irtetzerakoan, lortu behar dute Oriotarrekiko duten diferentzi hori bertan bera botatzea, izan ere bestela bandera irabazteko posibilitateak asko gutxituko baitira San Juan darrentzat baserri. Bai, nena aipatzen genuen itzulerakoan, hirugarren eta laugarren kaleak abantaila pixarra bazuela, ez? Baina orain, aruntzekoan, kanpora aruntz, nik uste dute traba hor daukatela, ez? Beste lehenengo bi kaleetakoak olatu gutxixio agartzen dute, eta zuk esan duzuna, ez? Hau momentu klabea da, beren burua atzetik ez ikusteko, ez? Izan ere, prestaketa gauza bada, baina gero lehiaketa beste bat. Ikusi helikopteroak eskaintzen digun erreferentzia. Orio pixka bat aurretik, San Pedro eta Hondarribia eta San Pedro parean, orain ematen du, ari direla laugarren kaletik ekin Donibaneko arraunlariak. Ikusiko dugu gero erreferentzia hauekin zer gertatzen den, eta baita ere epailea gaur oso zorrotz ikusten ditugu baserri. Beraien untzia lehen eta bigarren kale artean sartuz, eta baita ere hirugarren eta laugarren kale artean. Bai, istilo txikienan posibilitate ikusten duten bezain azkar horrek gainean egoten dira, ez esan ere bai, eureko epailea ez da gola bakarra, orduan aukera daukate biek, bi talden tartean sartzeko pinakako estropada dijoalakoz, ez? Lehenengo eta bigarrengoak nahiko aldeatuta doaz, eta hirugarren eta laugarrenekoa bestaldetik, orduan talde bakotxak bere epailea darama bertan, ez? Berriz ari gara ikusten helikopteroaren erreferentzia, oso beroa doa estropada pentsazitekeen bezala, oraindik nolabait ezateko hasi besterik ez dira egin, 4 minutu eta 5 segundu oraintxe bertan, oso ondo ari da Orio, estropadaren burua hartu nahi izan dute hasieratik, eta badirudi beste untziak ere pixka bat errekuperatu egin direla baserri. Azken erreferentzia hauen arabera ez dirudi zulo handi egiri dagoenik, ez? Eta ematen du gainera San Pedro atzetik aurrera ari dela. Bai, San Pedro goruntz dijoa, hor beti esaten dena, ez? Burua hotza behar da, eta norbere ritmotik ez du ateratzen utzi behar, ez? Zari batzuen joera hori izaten da talde batzuna, lehenbailen azkar atera, eta beste taldeari, aurkakoari, beren erritmotik aterazi, eta porrota egiteko, ez? Nik uste dut, jende veteranoa da, urte asko daramazkinagor, eta bere ritmoari eusten ari dira, eta horren
lan horrei esker aurre aruntzetik joazte poliki-poliki eta badirudi abantaila pixka bat mosten dijoaztela, ez? Barkatu Mikel, Joseba Arbona Kostarreko patroia dute hemen, nirekin, denborak aztertzen adi, eta esan digunez, burruka oso gogorra tiranekin, estropada dotorea egin, eta gauzak honela, 5. tokiari Joseba eutsi diozue gutxienik, tiranek 3 segundu eskaseko aldea atera bai du, eta orain ernez zaudete bigarren tanda honetan zer gertatzen den jakinaian. Bai, orain ikusi behar da zer egiten duten lau hauek, ez? Ez da egit, gutxinez 5. postu hor daukagu. Kanporakoan denbora onxamarrak egin badituzu ere, gero argi dago, bueltakoan izan dituzuela arazoak. Uste dute uretatan dugun ikuspegiaren arabera, bagian haitzaren laguntza baduzuela kanporakoan eta gero traba ondixamarra kontra olatuaren kontua izanik noski. Bai, gero ere, lehenengo 10 minutua dira, binon ez kanpo aldea oso ondo jungea, eta barren aldea burruka alatza izan dugu, ez, tiranekoekin, eta normala, nik uste haizeakin kontuta hartuta, normala dela denbora hauek egitea. Zein ikusten duzu orain favorito, estropada bigarren tanda nagusia jokoan denean? Urte guztian ikusitakoan nik uste favorito hori jo dela, ez? Orain ikusi behar, 3 segundu dira, denbora oso gutxi da, eta itxasua ikusita nola dagoen, ez dago oso gaizki, binon haizea dago, eta diferentzia 3 segundu aixa galtzen dira. Erki eskarezko, Josua. Eskerrik asko. Irudiak jarraituz baserri, antzeman daiteke San Pedrok behar bada estropadaren burua hartua duela une honetan, Orio izan daiteke bigarren, gero izango ditugu erreferentzi zehatzagoak, Donibaneko izango genuke behar bada 3, Hondarribiak ematen du potxe egin duela baserri. Bai, Irudiak horrela erakusten du, badirudi zertxo bat atzeago geratu dela Hondarribia, eta berriz aldian San Pedro aurrea aruntz junda, eta nik uste dute parekatu egin dela Oriokin, ez? Orio ezan ere, denan bila nola atera diren, ikusi besteik ez zegoen hankeko haino bitarteko palkakin atera dela, ez? Orduan, ez dute, zipristin bat ere sartzea nahi, ez? Eta edozein kasutan, norbait parranda egin da gero despistatu xamarra baldin badabil orain telebista jarraitzen, gogoratuko dizuet, joan zen jardunaldian untzi hauen artean izandako diferentzia, hau da, Oriok Donibanekori 2 segundu eta 64 Hondarribiari 10 segundu, San Pedrori 18 segundu. Beraz, hoiek dira diferentziak, hoien arteko kontuak eta jakinak gero ikusi beharko da, Tiran eta Kostape, batipat diferentziak ikusita, joan zen jardunaldikoak Kostape, hor, 5. postu horretan seguru, baina agian 4. bila joan daiteken ala ez, hauek San Pedrorekiko dute beste burruka.